Olatz, kontatuko diguzu pixkatxo bat zer den Zornotzako elkartasun taldea eta nori eta nola laguntzen diozuen? Gu gara azken finien gazte talde bat, nahiko anitza, deko 20 urte ingurutik, 30 urte inguruko pertsona gara. Eta gu gara elkarte bat, oin, bai, gara elkartea. Eta egiten dugune da, ointxe bertan, emoten dugu elikagai laguntza Zornotzako familia ezberdin askori. Baita saiatzen gara purbet egunerokotasunean bide lagun izeten, ze ikusi duguz euren bizitzatan deuki ezela gabezi batzuk, guk ezin dugu bertan laguntza egin, ez teko gagulako ikasketarik baina. Egiten dugune da, hori, elikagai laguntzak emon, ointxe bertan. Eta hau sortu zen itxialdian, ezta? Bai. Iazko martxoan hasi zineten zuek buruari bueltak ematen, nola eman zen dituzten lehen pausoa? Bai, martxoan ikusi genuen beste herri batzuetan hasi zirela sortzen olako taldeak, etxetik urten ezin zan jenteari erosketak eroateko. Eta gu sortu genuen olako talde bat, ipini genuen martzan telefono bat, eta gertatu zan nahi zen deitzen zegoen jente gehienak deitzen zegoela janari eskatzeko. Baina gehiengoan die. Orduan, pentsa genuen beste modu batera antolatu behar ginela, Zornotzen zegoen beharra zala hori, eta zain bestea, orduan, egin genuen deialdi bat, logortu genuen pilo bat janari, jente aportau zan oso ondo, bebai eskatu genuen jenteak ekonomikoki laguntzeko, eta bebai izen zan pasada bat, eta, eski itxi zozkuen lokal bat, oin bebai gauz ez lokal bat eta bebai itxi dozkue, Beraz, uste baino jende gehiago dago janaria behar duena, gure inguruan? Askoz be gehiago. Guk uste dugu, jenteak azkenean ez duela ikusten, erraza bada ikustea, ez dakit non, jenteak ez dekola jateko ez da izer, baina zure albokoak jatekorik ez dekola askotan ez dugu ikusten. Zeda herriko jentea, dau pilo bat jente, eta gu zentzu horretan bebai saiatzen gara kontzientzia bat pizten jentearen gan, kontatzen zein den egoera, ze arazo ikusten dugu zen, jenteak bebai jakiteko zer dauen. Nola antolatzen zareten, nola egiten duzuelan? Adibidez, elikagaiak banatzeko elikagaiak lortu behar dituzue. Nola lortzen dituzue elikagaiak? Talde antolatzen da apur bat bi partetan edo, dau talde motorea garela astelenetan biltzen garenak, eta gero dauz voluntarioak. Eta voluntarioak egiten deuri ez txandak, paketeak egiteko, gero bebaideko guzerrian bi supermerkatutan kutsak ipinita eta jenteak astean zehar izten deuz hor gauzak, eta voluntarioiek jasotzen deuri ez astean baten. Baina, hilean behin egin behar izaten dugu bilketan di bat edo, sartzen dalako janaria oso harin, baina urtetan da ondino harin jau, orduan hori. Eta gero bai ipini dugu zein martxan arpidetzak, dauziro aukera ekonomikoki lagundu aldeuen antzako, eta horregaz egiten duguna da elikagai freskoak erosi, aldogunean. Eta zenbatero banatzen duzue janaria, Olatz? Ointxe ari gara banatzen astero, ia familia gehiengoi. Batzuek deukie egoera bat apurbete lasaiagoa, holan esatenatik, eta esan dozkue bi asterik behin edo, baina ikusi gu gara gazte talde bat, deko guz gure ikesketak, deko gu batzuk behar iten dabie, eta denborak ez tozko emoten, nahi izan ez tozko emoten. Orduen erabakiogu datorren astetik aurrera bi asterik behin emotia pakete handi hau bat, asterokoa konpentsatuz, baina bi asterik behin. Eta Nerea, itxialdian hasi zenuten hau, oraindik jarraitzen duzue, hemen lan handia dago, eta agian hasieran ez zenuten hau guztia espero. Ez genuen espero, hori bai ez genuen espero, inondik inora bez. Eta lan handi edeko, horregaitik esan dugu, oletzek esan dugu moduen, gabi saiatzen beste modu batera antelatzen, jentea zerretako inbeste. Ikusten dugu, guri guzteko jakunaz, izango zen, biher elkartasun sarea iztea behar izan hori ez dauelako. Ikusten dugu, hori ez dela gertatuko. Nereak esan dauena, ideala izango zen, momentun baten, familia guztie ez eukitea arazo hau, elkartasun sarea itxial izatea, euren egoera hobetu dalako, eta gure helburua izango zen, etorkizun batean, eitea bide lagun funtzio hori, baina elikagaiak eman gabe. Adibidez, nonok behar badauen, kurrikuluma eguneratu, txukundu, lana bilatzeko, edozein laguntza, edo entera hau lan berri batez. Zornotzako taberna baten behar da kamarero bat, Olako gauzetan, bideratzea apurbet, baina eurek egotea lasai hau, karo.